Sistema kartesiarrean angelu baten kosinoa nola aldatzen den ere aztertuko dugu grafikoki. Az gaitezen 0 graduko eta radianetako angeloarekin. Gogoratu x ardatzean angeloa adieraziko dugula eta radianetan adierazita egongo da, eta y ardatzean bere kosinoaren balioa adieraziko dugula. Momentuz, 0 radianeko angeloaren kosinoa bat da. Orduan, grafika hemendik abiatzen da, eta angelua positiboa eta lehenengo kuadrantean dagoen bitartean, kosinoaren balioa jaisten da 0 izan arte. 0 noiz da? Pi biren daukagunean. Bigarren kuadranteran pasatzen bagara, kosinoaren balioa beti begiratu honen kokapenean, balio negatiboak hartzen ditu, eta -1 balio minimoa lortzen du. Berriz, 0 hurbiltzen da balio negatiboetatik, eta 0 eta gero, 0a noiz izan da 3 pi biren denean, hau da 270 graduko angeloa daukagunean. Eta berriz, balio positiboak hartuta, bat balio masimoa lortzen du. Buelta osoa eman dugunean, 2 piko angelu daukagunean. 360 graduko angeloa dugunean, hain zuzen ere. Angelo handiagoak hartuta, berriz lehenengo kuadrantean gaude, eta kosinoren balioa jaisten da 0 izan arte, bigarren kuadrantera pasatzen gara jarraitzen du jaisten -1 izan arte, hirugarren kuadrantera mugitzen gara orain, eta 0 baliora hurbiltzen da, positibo bihurtzen da berriz, masimoa bat lortzen du, eta horrela jarraituko du. Angelu negatiboetarako zer gertatzen? Ikus dezagun. Balio angelu positiboetarako irudia hau sortu zaigu. Angelu negatiboak hartzen baditugu, hauxe da lortzen dugun irudia. Grafika honen ezaugarriak aztertu nahi baditugu, ikusten dugu antza handia daukala grafika honek sinoren grafikarekin. Ikus dezagun sinoren grafika nolakoa zen. Itxura antzekoa da, baina kasu honetan 0,0 puntutik pasatzen den bitartean, kosinoren kasuan, abia puntua edo x 0 denean, angeloa 0 gradutako edo 0 radianetako angeloa denean, bat balio du. Beraz, sino funtzioa grafikaren berdina da, baina pi biren desplazaturik alde batera. Funtzio honek ere, balio masimo bezala bat balio hartzen du, baina beste angelu batzutarako, 0 angelurako, 2 pi angelurako, 4 pi angelurako. Noiz ditu balio minimako sino funtzioak? -pi angelurako kosinoaren balioa -1 da. Pi angelurako ere kosinoaren balioa -1 da. 3 pi angelurako kosinoaren balioa -1 da. Funtzioaren ezaugarriak aztertzerakoan ikusi dugu egoera batzuk hainbatero errepikatzen direla. Grafika orokorrean ikusita ere ikusten dugu grafika errepikatzen dela. Zenbatero errepikatzen da grafika? 2 pi aldiro. Hemen oso garbi ikusten den moduan. Ondorioz, funtzio periodikoa dugu eta bere periodoa 2 pi da.